Kaixo guztioi, Izar naiz eta bideo honetan azalduko dizuet nola landu oreka. Beraz, egingo ditugu ariketa batzuk oreka landu ahal izateko. Lehenengo ariketa, puntetara goaz. Oin puntetan jarriko gara eta bertan egon. Hau erresa balitz, begiak itxi. Begiak ixtean beti zailtzen da, ze azkenean guk gure begiradarekin ehuneko handia egiten dugu orekaren zentzuan. Beraz, gora joango gara orain, eta pixkanaka beruntz joaten hasiko gara, ahalik eta polikien. Bera. Eta bere iristean berriro gora. Eta bera. Eta poliki, ahalik eta polikien. Eta gora. Hau oso erresa bada, begiak itxi. Horria gauza zaildu egiten da. Bera. Eta gora berriro. Eta bera. Bigarren ariketa, orpoetara joango gara. Beraz, puntak altxatuko ditugu. Hau zailagoa da. Eta berdin, errexia egiten baldin bazaigu, orduan begiak itxi. Gogoratu, adinean aurrera goazela, muskulu hau, tibiala deitzen zaiona, galtzen joaten gara asko. Eta horrek ere, eragiten du askotan gehiago estropuz egitea adibidez. Beraz, ariketa hau orekaz gain lantzeko da eta prebentzio batetarako da erorketa horiek gutxitzeko. Beraz, oso garrantzitsua da heldua garen heinean hau lantzen joatea. Oso ondo, hirugarren ariketara goaz, hanka baten gainean jarriko gara. Eta berdin, hau erresa baldin bada, begiak itxi. Alde bat egiten dugunean pixka bat, beste aldera joango gara. Oso ondo! Berriro, beste aldera goaz eta oraingoan egingo duguna da. Bera jetxiko gara pixka bat, eta ondoren puntetara igoko gara. Eta berri, bera goaz, begiak itxi erresa baldin bada, eta gero, punteta gara, gora. Bera, eta gora. Oso ondo, beste hankarekin. Bera goaz, eta gora. Bera goaz, eta gora. Bera, gora. Bera, gora. Eta azken aldiz, bera, eta gora. Oso ondo! Hurrengo ariketa, puntetara joango gara, eta puntetan gaudelarik, bera jetxiko gara, sentadilla bat eginez. Puntetan gaudelarik. Ahalik eta beren. Beraino joan zaitezke, baina ezin baldin bada, hemen goian ere geratu zaitezke. Eta hortik berriro, gora, eta lasaitzen gara. Eta berriro puntetara igoko gara, eta puntetatik bera, erresa baldin bada begiak itxi. Gauza asko aldatzen da. Bera, gora puntetan, eta bera. Beste 3-4 egingo ditugu. Gora, bera, gora, eta bera. Berriro puntetara, bera, gora, eta bera, azken bat, gora, bera, gora, eta bera, oso ondo. Hurrengo ariketa, berriro hanka baten gainean jarriko gara, eta hemen airean, beste hankarekin, idatziko ditugu 10 arteko zenbakiak, letra onarekin. Beraz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, berdin erresa baldin bada, begiak itxi. 7, asko aldatzen da. 8, 9, eta 10. Oso ondo, beste hankakin. 1, 2,
3, 4, normalean hanka bat, hobeto egoten da bestia baino. Normala da hori ere. 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Oso ondo, hurrengo ariketa erlojuarena da. Beraz, irudikatu behar dugu gure aurrean, gure inguruan, hobeto esandik, erloju bat dugula. Beraz, 12 ditugu aurrean, eta gure atzekaldean 6, alde batean 3 eta beste aldean 9. Beraz, hanka baten gainean jarriko gara, eta hemen bi eratera egin dezakegu. Errixena, hankarekin, 12, ordu batak, ordu 2, 3, 4, 5, 6, 7, hau komplikatuago da, 8, 9, 10, 11, eta 12 berriro ere. Eta beste hankarekin berriro egingo genuke berdina. Edo zailagoa, eskuarekin. Beraz, 12 jaitsiko gara, eta gora. Ordu 1 jaitsiko gara, eta gora. Ordu 2 jaitsiko gea, eta gora. 3, gora. 4, gora. 6, 5 barkatu. 6 atzean ditugu. Banoa. 6 atzean ditugu. 7 eta 8 zaienak izango dira hanka honekin. 7, 8, 9, 10, 11, eta 12. Eta berdina egingo genuke beste hankarekin. Eta hon arte gaurko ariketak eta gaurko bideoa. Ariketa gehiago nahi badituzue orekarenak, jarri ezazue komentariotan gehiago nahi dituzuela, edo baldin badakizue besteren bat, kontaidazue zein gehiago dakizkizuen. Ez aztu gustatu baldin bazaizu, eskua goraka jartzea, niri asko laguntzen didalako, eta horrengo bideoan ikusiko dugu elkar.